Zorionak, Amona, begira zer ekarri dizudan. Bifidus, gustatzen zaizkizu? Maite ditinat, baina zinintzen ekatu behar horiek ekartzen aurra. Ator, sekretu bat erakutsiko dinat. Hementxe gordetzen ditinanik lurrak opari ematen dizkigun bifidoak. Ama lurrak modu naturalean eskaintzen dizkigun janariak, aski eta sobera dira. Marketing bidez artifizialki garestitutako produktoriek agintzen dituzten onurak eskuratzeko. Nik uste nuen bifidusa osagai bat zela. Osagai edo bakteria bat. Unairen behi eta hauntzen esnean aurkitzen dena. Eta gaztan ere bai. Ara, ona hemen zure defentsak aktibatzeko behar duzun guztia. Amona, Arabako baserritar bat da. Munduan diren beste asko bezalakoa. Badaki hitz egiten animaliekin, lurrarekin, urarekin eta airearekin ere. Horregatik badaki neguan lurra prestatu behar dela udaberrirako. Badaki hobe dela espezie bat beti toki berean ez landatzea. Eta animaliek soberan dutena lurrari oso ondo datorkiola. Ze neguaren amaieran lurrari ongarria emanez, udan landareak indartsuago helduko dira. Eta beste gauza asko ere badakizki. Naiz eta munduaren eta jendartearen historia kontatu dutenei, ahaztu egin zaien emakume horien guztien jakinduria aipatzea. Errazago goldatu da beti lur busti berria. Sekula ez dugu jakingo gehiagote dakiten Amonak direlako, ala baserritarrak direlako. Erleak amalurraren termometroa dira, gure osasunarena. Ikusten ez dugunarena. Bada inortzabolan, Blanka. Zorionak, txoritxo batek esan dit. Blanka, hauze duzu estebia. Bada nik ere ezagutarazi behar dizut ezagutzen ez duzun lagun bat. Arantza nire biloba. Eta Guainoa, gure aliatua. Kooperatibara eramaten ditu gure produktuak. Eta hurbildu egiten gaitu hemengo jendearen gana, lurrera. Baratzean landatzeko, medikuntza naturala. Jendeak ezagutuko du zein gozo eta osasuntsua den. Diabetea duten pertsonentzat, azukrea dira hosto hauek. Odol zirkulaziorako aproposak. Kaka egiteko, ezin hobea. Eta gainera, gozoki bat da. Iraultza gozoa deitzen dute. Susmoa dut arrazoi bat dagoela edertasun horren atzean. Beti, Blanka! 11 gaixotasun sendatzen ditu. Eta hau, ez da negozioa erostera behartzen gaituzten sendagaiak saltzen aberazten direnentzako. Estebia gure eskuetatik kendu nahi dugute. Genetikoki eraldatu, ezaugarriak aldatuz eta horrela dirutza gehiago egiteko. Txuk? Bizitza, hasiak eta ura patentatu nahi dutenek, translazionalek. Hau sorpresa minetu, sartu. Bada orduan, eren egin behar dugu eta zia gorde. Eskerrik asko. Hau, nire biloba Arantza da. Hau, Aminetu. Urte askoratako, Blanka. Amalurrak mendebaldeko Saharan. Ematen digun. Tea ekarri dizut. Zorionak. Bidezko merkataritzako tea da. Bere zaporea bezain atsegina zait zuek ondo zaudetela jakitea. Hartu, zuen tea gozotzeko. Erlei zer gertatzen zaien ez dakit baina. Zurtointzo hauek ere ekarrik dizkizut. Eta belarona hasi dadila zure bihotzean. Loreoen onena bere usaina gozoa izango da. Zelako itxura ona daukan. Txanogorritzu konturatzen da, Amonak autoestima kolektiboa sortzen duela. Lagun arteko harreman sareak sortzen ditu hango eta hemengo baserritar emakumeen artean. Badakizue hitz egin dudala eguzkinerekin. Esan dit, esnea eta okela ekologikoa ere izango dugula saskietan. Iñaki koloak azten ditu eta arrautza ekologikoak izango ditugu. Oso zara kompletoa izango da. Gainera, bere semearekin hitz egin behar duela, saskiak hiriko kontsumo taldeen artean banatu ditzan. Txokolatea, kafea eta tea sartuko dugu. Tea nire herrialdetik ekarriko du. Bertako familiako emakumeen sartutako. Kooperatibaren alaitasunari
esker. Edari zoragarri hau mundura partekatzen dut. Hartu, dastatu ezazue! Eta horrela hasi zen ulertzen gure txanogorritxuk ematen diguten beren jakituria eta konfiantza. Egun batean ezagutuko dituzue nire herritarra. Gustura ezagutu nitzuke bai horixe. Eta nortzuek entzen diguten denbora engainuen bidez. Aldemendik! Ondoago, Potxola? Orain bai. Ator maitia, saski bat eman behar dinat ire amari eramateko. Badinat beste zerbait ere iretzat. Bai? Zer da monatxo? Hartu soineko hau, ire amari egin nionan ire adinekoa zenean. Eta orain, iretzat moldatu dinat, gustukoa izango aldun. Zeinen polita! Nabari da benetako kotoia dela. Jo, primera geratzen zait, ama ikaragarri postuko da. Azken boladan, zer egin dezaket ama posteko? Horretarako hobedo turria bilatzea, isuria jarraitzea baino. To, eraman itzan kooperatibara, beste toki batzuetan ere inditzaten. Bai, amona. Laster ikusiko haut berriz? Oiarra kukurruka jorduko.